Nik gaur aurkeztuko dizuetenaren izena hau da. Eleaniztasunerantz, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Frisiako eskola sistemei buruzko ikerketa baten inguruko gogoeta. Proiektuari buruz hitz egingo dizuet pixkat, testu ingurua azalduko dizuet, bi hezkuntza sistemak pixkat ere bai azalduko dizkizuet, hezkuntza eleaniztasuna, hizkuntza gaitasunetaz hitz egingo dugu, ikasleen hizkuntza gaitasunaz, ondorio batzuk erakutsiko dizkizuet eta bukatzeko bai irakasleen gogoeta batzuk ere erakutsiko dizkizuet. Ni aurkezten nagoen bitartean ikusiko zenuen bezala zuen aukita papertxo batzu zeuden rapatuta, hau da hasierakoaren dibukua. Ni nahiko nuke ni aurkezten nagoen bitartean zuek nolabait parte hartzia, baina karo, asko geranez, ba, altuan, ba, zinezkoa denez, ba, bai nahi ditena behintza da, zuek galdera batzun inguruan pentsatzen juteko, idatzi nahi badezue, idatzi, baina pentsatu, bale? Horrela eskateko izuek parte hartzeko, eta, bueno, hori, aurkitan zenduzkaten papera. Bueno, ba, besterik gabe, lehenengo, proiektua. Esan bezala, gaur aurkeztuko dizueten datuak eta, bueno, informazioa, azkeneko bost urtetan egin dugun ikerketa proiektu baten jasotako datuak eta emaitzak dira. Proiektu honen izena, eleaniztasunaren balio erantzia hezkuntzan zan. 2009an hasi ginen eta 2014an bukatu genuen. Bertan, egon ginen, Euskal Herriko Unibertsitateko Dream taldeko bi ikerlari, Frisiako Friska Akademiko Merkator taldeko beste bost kiderekin batera lanean. Bai. Eta esan bezala, bueno, ba, gure ikerketa ikerketaren testu ingurua ero, dut egin den duen ikerketa, ba, hemen, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Herbeheretako iparraldeko Frisia izeneko provintzian. Bietan, ba, eleaniztasuna hezkuntzan ikusten, lanortzen haitu ginen. Aurrera jarraitu gabe, ba, zuen horretan jartzen duen lehenengo galdera. Frisia, zara, guk zuek badakizute, ja, Euskal Autonomia Erkidegoaz, hezkuntza sistemaz eta guzti horretaz. Baina Frisiari buruz zer dakizue? Zer dakizu Frisiari buruz? Zer dakizu Frisiako hizkuntzari buruz? Zara zure altuan esan barretan, ne? Ola pentsatu, bat ez ere pentsatu. Bale? Beno ba, Frisia eta Frisiera. Esan bezala, Frisia edo Frislo, Frisiera esaten den bezala, Herbeheretako 12 probintzietako probintzia bat da, iparraldean kokatuta dago. Bertan, Frisiera hitz egiten dute. Frisiera hizkuntza gutxitua da Nederlandera ondoan, Nederlandera hizkuntza nagusia dute. Frisk hizkuntza gutxitua. Frisiera germaniar hizkuntza da. Beste germaniar hizkuntzarik badakizute, badakizute zeintzu diren, hor bigarren, zuen horretako bigarren galdera, zein beste germaniar hizkuntza ezagutzen dituzue. Ba bai, ingelesa, nederlandera, alemaniarra, suediara, daniera, hoia germaniar hizkuntza dira. Bale? Frisiera, dialekto desberdina ditu, baina hizkuntza eta ortografia bateratua ere bai, gure euskera batua bezala. Datu batzu gehiago. Frisian 145.000 biztanletik gora daude. Hoietatik 184ak uler dezake frisiera. 174ak hitz egin dezake frisieraz. 175ak irakurri dezake, baina 117ak bakarrik idatzi dezake frisieraz. Hau zergatik ote, zergatik hain porzentai basua frisieraz idatzi dezaketaren artean. Kontutan hartuta, biztanlegoaren erdiak baino gehiago, 145ak frisiera duela ama hizkuntza. Bueno, datu gehiago emango dizkizuet, esan bezala, Euskadiri buruz badakizue, beraz nik Frisiari buruz emango dizkizue datuak. 1970ean Frisia probintzia elebiduna zela onartu zen.
baina gizartean estatusa duen hizkuntza nederlandera da, eta goi mailako lanpostuetan nederlandera erabiltzen da. Frisierak ez du oraindik hizkuntza politika sakonik, baina bai, bere helburua hizkuntza da, helburu nagusia hizkuntza da. 1980an, lehen hizkuntzan frisieraz irakastea onartu zen, eta irakasgai bihurtu zen. Baina ere, gaur egun, lehen hizkuntzako ikastetxeen 106ak ez du frisiera irakasten. 1983an, bigarren hizkuntzako lehen bi urtetan bakarrik, sartu zen frisieraren irakaskuntza. Baina, bigarren hizkuntzako ikastetxetatik 170ak bakarrik, eskaintzen du gaur egun frisieraren irakaskuntza. Irakasgai ezak, gehiago zen duzu. Datu batzu gehiago. 2008an, 78 ikaslek bakarrik hartu zuten frisiera ikasgai gisa derrigorrezko bigarren hezkuntza bukaerako azterketan. Hau da, selektibitate gisako, ez da selektibitatea bezala, ez da lako unibertsitatera sartzeko azterketa. Baina bigarren hezkuntza bukaerako azterketa hortan ikaslek aukeratu dezakete ze gaietan aztertuak izango diren. Eta frisiera hautako ikasgai da. 78 bakarrik hartu zuten 2008an, gaur egun berdintzu da bila. Lanbide heziketa eta unibertsitatea frisieraren irakaskuntza ez da derrigorrezkoa. Irakasle formakuntzan bai, hor bai. Baina irakasle formakuntzan irakasgai bezala daukate frisiera eta ikasgai bezala. Honek esan nahi dugu. Eta nik ikusita da, eta izan da nagoen unibertsitatea. Frisiera ez dakitenek hartzen dute irakasgai bezala. Eta prestatzen dira irakasteko frisiera. Eta ez dakitenak frisieraz ikasteko aukera ere badute. Eurak ikasle bezala frisiera ikasteko. Gero hobeto komozeratu ulertzen. Goi mailako ikasketak dituzten denen artean, nederlandera gehiago erabiltzen da. Bueno, datu pixka gehiago. Orain dela urte batzu, ba, frisieraren erabilera suspertzeko, erozabaltzeko eta hizkuntzari estatus maila pixkatei gozteko ero, ba, PratMatFris kanpaina sortu zen. PratMatFris frisieraz hitz egin. Eta ez dakit ezagutuko duzuen argazkiko neska, hau agian ez duzu oso ondo ikusten hortikan, ba, nazioartean oso ezaguna den modelo bada. Bera frisiarra da, Dautzen Kraus, eta esateko, ba, Estatu Batuetan oso ezagun den erropa, barruko erropa, marka batek urtero egiten duen desfile baten urte askotan parte hartu izan du. Oso famatua da. Eta bada gore bai YouTube-en, bera frisiera hitz egiten azaltzen den bideo motx bat, eta bueno, hori erabili dute asko, ba, pixkat, ez dut esan nahi glamurra, baina txak estatusa igotzeko hizkuntzarena, ez? Ba, honek erabiltzen badu guk besteok zergatik ez. PratMatFris. Bueno, orain, bi hizkuntza sistema. Esan bezala, zuek hemengoa oso ondo ezagutzen dezueten ez, ba, nik gehiago sakonduko naiz frisiako hizkuntza sistema. Derrigorrezko hizkuntza hemen 6 urtetatik 16 urtetara dihoa eta frisian berriz 4 urtetatik 18 urtetara. Bai hemen da baian bi etapetan banatuta, lehen hizkuntza eta bigarren hizkuntza. Lehen hizkuntza frisiak 4 urtetatik 12 urtetaraino da, 8 maila daude eta bi etapetan ere banatuta. Beko etapa eta goiko etapa. Eta bigarren hezkuntza 14 urtetatik 18 urte bitartekoa. Hemen kontutan hartu behar dena da, ba, bai euskal ikasleak eta bai frisiar ikasleak 12 urterekin joaten diala ba, lehen hezkuntzatik bigarrenera. Frisian hezkuntza askatasuna dago. Honek zer esan nahi du? Ba, guraso eta elkarteek askatasuna dutela beraien beharrei erantzuten duten ikastetxeak sortzeko. Honek egiten duena da, ba, ikastetxe pribatuen kopurua ba, altua dela, oza, igoiten du, gurekin konparatuta. Hemen, lehen hezkuntzako ikastetxeetatik 170 frisian pribatuak dira, eta bigarren hezkuntzako ikastetxeetatik 180 pribatuak dira. Pribatua esaterakoan ez da beti ba, erlijio bat jarraitzen dutenek ero, izan daiteke, baina baita ere, ba, metodologia didaktiko espezifiko bat jarraitzen dutenak, Montessori edo beste batzu.
Frisiako hezkuntza Herbeeretako hezkuntza sistemaren berdina da. Koloreak aldatu dira. Bueno, ez importa, hezkuntza eleaniztasuna. Ba, bai hemen eta bai Frisian ikastetxeetan hiru hizkuntza irakasten dira, hiru hizkuntza erabiltzen dira. Hizkuntza gutxitua, hemen euskera eta Frisian frisiera, hizkuntza nagusia, hemen gaztelania eta nederlandera, eta atzerriko hizkuntza bietan ingelesa. Gure kurrikulumean, euskal kurrikulumean, hizkuntza bakoitzari dagozkion, aztian dagozkion gutxieneko ordu kopuruak adierazita daude. Frisian berriz hori ez da gertatzen, beraien kurrikulumean ez dago adierazita gutxieneko ordu kopururik. Guk hemen hiru hizkuntza eredu ditugu, ABE eta D, eta Frisian berriz ez dago hizkuntza eredurik. Ikastetxe hiru eledunak salbuesten bada, hori pixkat gerotxo salbatu zuen, baina ez dago hizkuntza eredurik. Hizkuntzen irakaskuntza, noiz hasten dira ikasleak hizkuntzak ikasten? Hau, legean arabera da, gero badakigu gauzak aldatutia, baina legean arabera, hizkuntza gutxituarekin, euskal ikasleak euskara ikasten hasten dira 5 urterekin, eta frisiarrak frisiera ikasten 10 urterekin. Ikasgai bezala, Hizkuntza nagusia, gaztelaniakin gure ikasleak 5 urterekin hasten dira, eta frisian berriz nederlanderekin 6 urterekin. Atzerriko hizkuntza legearen arabera, hemen 6 urterekin eta han 10 urterekin. Baina danok dakizuenez, hemen ingelesarekin goizago hasten dira ikastetxe askotan, badiota gehiotan, ez? Badago frikin, no? Lehenago. Frisian ere batzuk hasi dira pixka lehenago erakusten, baina oraindik ez. Eta heziketa hizkuntza orokorrean, gure ikastetxetako hizkuntza euskara da, ikasgai gehienak euskaraz irakasten dira, gaztelania izan ezik, ingelesa izan ezik, eta orain badira beste ikasgai batzuk ingelesaren bitartez irakasten dianak ere bai, eta frisian nederlandera da. Osea, ikastetxeko hizkuntza nederlandera da, eta ikasgaien hizkuntza nederlandera da. Frisiera pixkat erabiltzen da, gero pixkat, gero esaldatu zuen. Bueno, ba, hizkuntzen bereizketa, zer da, honekin izan nahi dutena da, hizkuntzak guk ez ditugu lanazten. Ikasgai bakoitza bere hizkuntza du. Euskera euskera, gaztelania gaztelaniaz, ingelesa ingelesez, matematika euskeraz, historia euskeraz, ingurune euskeraz, bai, erabiltzen dugu ingelesa esan duten bezala, baina ikasgai bakoitza bere hizkuntza du, ez ditugu lanazten. Frisian berriz, nederlandera eta frisiera biak erabiltzen dira. Baina, a ber, danak nederlandera zera guztien dira, ingelesa nederlandera zera guztien da, frisiera nederlandera zera guztien da, eta, bueno, ingelesa batzutan frisieraren laguntzarekin. Ikusi duzuen bezala ikasle, bueno, ikasle asko frisiera dutean maizkuntza. Gero, gutxieneko orduak, esan bezala, hemen adierazita daude kurrikulumean, eta frisian berriz ez, jarriz dizutamen datuak, bajuteko ikusten, oza, ezberdintasunak, ez dakiz dukon dituzten dezuen, baina, bueno, altuan esango ditut. Lehen hezkuntzan, hemen, euskerak eta gaztelaniak orduko puru berdinak dituzte, bai orduterdi lau ordu astean, hau da legearen arabera, eta frisian, frisiera, ordu erdi eta ordu bete astean, hau da orokorrean egiten dutena, nederlandera lau eta zazpi ordu astean, zinezu diferentzia, eta atzerriko hizkuntzak, ordu bat, bi ordu astea. Gainera hau ez da maila guztietan, gero zabu zuet, baina. Bigarren hizkuntza, hemen, euskara gaztelaniak eta atzerriko hizkuntzak ordu kopuru berdina dazte, ba, hiru lau ordu inguru, ikasgai bezala egin zazaten denbora guztien. Eta han frisian, bigarren hizkuntzan, frisiera, lehenengo eta bigarren mailan bakarrik ematen da, eta ordu bete astean, nederlandera maila guztietan bi hiru ordu astea, eta atzerriko hizkuntza, ba hori bi lau ordu astea. Ba, ikastetxe hiru eleduna. Ikastetxe hiru eledun hauek, bueno, 1900-1917 sortu ziren, eta orduan zazpi, lehen hezkuntzako
zazpi ikastetxek parte hartu zuten. Gaur egun, lehen hezkuntzako 50 ikastetxek parte hartzen dute. Guztira Frisian 500 lehen hezkuntzako ikastetxe daude. Kopuru altua da, baina hori, esan dugun bezala pribatu asko daude, ikastetxe txikiak, eskola txiki asko dago. Hauen helburu nagusia, zergatik sortu ziren, sortu zen hau ez, zare hau ero. Euren helburu nagusia frisieraren eta ingelesaren irakaskuntzaren kalitatea hobetzea zen. Eta gaur egun jarraitzen du izaten. Eta horrela, frisierak eta nederlanderak denporaren 40 ematen da, eta ingelesak 120. Baina maila basuetan gutxiago, hau batez ere lehen hizkuntza, baina goiko mailetan. Orain, zuentzako berriz ere galderak. Hasi aurretik, hasiko zuei erakusten ikasleen idatzizko hizkuntza gaitasuna, baina erakutze aurretik begiratu zuen laugarren galdera horiek. Bal dago alderik frisiar eta euskal ikasle hiru hizkuntzetan duten idazteko gaitasunean, nork idatziko du hobeto hizkuntza gutxitua? Zergatik? Nork idatziko du hobeto hizkuntza nagusia? Zergatik? Eta nork idatziko du hobeto atzerriko hizkuntza? Zergatik? Guri zergatik asko gustatzen dugu galdetzea. Irakasle. Pisa pentsatu, aurretik esan dizuetena kontutan hartuta, orain komunez erakustat. Beno ba, lehen esan dizuten bezala, gure proiektuan, proiektu handi hortan, bost urte iraguntzun proiektu hortan, bost ikerketa egin ginu zen. Bost proiektu, zeuden ikerketa proiektu handi horretan. Horietako baten, idazlana jaso ginu zen, orain egutik izbizuten datuak bigarren hezkuntzako ikasleekin egin genuen ikerketa batekoa dira. Kasu honetan, BBH3ko ikaslei eskatu genien idazlan batzuk idaztea, ez? Bueno, eta horretarako genduzka 125 ikasle, horietatik 72 euskaldunak, frisian 53, bataz besteko adina ikusten dezue berdina zala, 14,5, 14,8. Etxeko hizkuntza gutxitua zutena, adibidez, Euskadin, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, 17 ikasleek etxeko hizkuntza euskera zuten. Eta frisian 40 ikasleek etxeko hizkuntza frisiera zuten. Gero, etxeko hizkuntza nagusia, 40 euskal ikasleek etxeko hizkuntza gaztelania zuten, eta frisian berriz 7 zuten nederlandera. Eta gero, biak, euskera eta gaztelera, eta frisiera eta nederlandera, 14 eta 6. Hori, kontutan egiteko. Zer eskatu genien egiteko? Eskatu genien, hiru idazlan idazteko. Idazlan bat, hizkuntza bakoitzean. Eta, guk hola eman genien, guk esan genien. Gutxienez, 25 lerrotan, irudiaren deskribapena egin, edo irudiarekin dutako historio bat kontatu. Lehenengo irudia, ezkerretarak asena, hizkuntza gutxituarekin erabili genuen, euskara eta frisierarekin, erdikoa hizkuntza nagusiarekin, gaztelania eta nederlandera, eta eskubikoa atzerriko hizkuntzarekin, ingelesarekin. Idazlana jaso eta gero, zuportik ezin duzu ikusi, baina hori euskaraz idatzita dago, jaso eta gero, ebaluatzea tokatzen zitzakun. Eta hori nola egin gendu, Jacobsen ESL Composition Profile erabiliz. Hau, rubrika bat da, hori, idazlanak eta zuzentzeko. Ikerketa askotan erabilitakoa da. Lau ebaluatzari eginen, bi hemengoak eta bi frisiakoak. Idazlan guztiak bi pertsonek egin behar ginen zen, denpora guztian, ezin da banatu. Bi pertsonek idazlan bako itza zuzentzen ditu. Eta zuzentzerakoan zer hartu genuen kontutan, boste denuen. Edukia, gaia ondo ulertzen da. Antolakuntza, idazlanak ondo antolatuta daude, zatiak ondo bereizten dira, ordenatuta. Iztegia beratza, iztegi egokia, ondo erabilitan dagoen iztegia, gramatika eta sintaksia, esaldi konplexua, ondo erabilitan dauden, eta ortografia eta puntuazioa. Aurrera
jarraitu aurretik, orain bai eskatu duzuetena, bere bat minututan egiteko izango da. Hartu zuen horria, zaiatu bakarka egiten, osea, jolaz bat bezala da. Hau da, erabiligen duen irudia ingeleseko idazlamentzako. Bale, ikusten dezuen bezala, etxe bat da, nahiko etxe arrunta, ez? Bazukaldea, egongela, komuna, gela, jendea dago, baten, bestean, hau kontutan hartuta, guk eskatu genien idazteko, hori bat, deskribapena, eronekin lotuta zegoen historio bat. Nik bi idazlan jarri izkizuet hor, bat, haiko ez dugunen, bat, A ikasleak idatzitakoa, eta bestea B ikasleak idatzitakoa. Ikusten dezuenez, ba, hitz batzuk heldu egin ditut. Gero erakutsu dizkizuet. Nik egin nahi, zuek egiten nahi zena da, irakurri bidaz da nahuek, eta ea gaizareten izateko nongoa da A ikaslea eta nongoa da B ikaslea. Frisiakoa, Euskal Autonomia Erkidegokoa, saiatu bat, bueno, bakarka, berdin dut, Baina ea ziritzatzea. Inspektor ja zuzentzen azitea eta lehizketa. Bueno, zein dituzatzue, biak irakurri dituzuela apuntatzen dut, nongo uste dezue A ikaslea dela? B ikaslea? Baina frisia entzun dut, ez da, badakit. Bueno, hitz batzuk kendu egin ditut. Orain jakitzeko izkizue, oiek, bueno, parrafoiek faltazien izadeki, itzeki. Hau adibidez, A ikaslea da. Eta honek esaten dugu. One girl isn't playing with the others, but she's alone on the shoulder. In the house are three bedrooms, a kitchen, a living room, a bathroom, and overlook and half. Ja, nik lagu zuet, ikusten dezue. Hau, frisiako ikaslea da. Hone jarri digu, shoulder, atikoa da, eta en overlook, un descansillo, honek nederlanderaz zartu ditu itzaue. Solder, en overlook, solder, hau, nederlanderaz daude. Beraz, frisiako, frisia gara ikasle hau. Be, ikaslea berriz, gida zehitz, jende dizkizuetan. Zei hau asko izkartu zat. Juan jaule, eta bera, zer da jaule? Kaiola bat, ez? Una jaula. Eta hau jala nire honetan favorituena. Sesto rope. Eta, oza, beraz hau euskalduna da. Ingelezeko irakasleak badakit askotan ikusten dituzuela olako gauzak eta batzutan parriak gaztetzen dugu benetan. Nik sesto rope irakurri nuanean eske. Porque badakizue rope ingelezez ere beste hitza dela, baina bueno, hori. Beraz, bi ikasle hauek, ze balia bidera bide dituzte hitzak ezakizkiten ian hitzak ingelezez? Erabili ditue, zazkiben hitza baina hizkuntza nagusikoa. Hauek hizkuntza nagusitik hartu dituzte falta zitzaizkien hitzoie. Honek adibidez pixkate, forma pixkate eman dio aber ingeles antipu hartzen duan zez, bestia jarriz ez da molestatu. Egia da, idazlan hauetan baitele topatu ginuzela euskerazko hitzak. Osa, ez du esan nahi beti ikasle hauek hizkuntza nagusiko hitzak erabiltzen dituen eta bai da egia, joera beti hizkuntza nagusi da degula, hizkuntza nagusitik hartzeko. Bueno, ba, hau erakutsi eta gero, eta diketatxe hau egin da gero, erakutsiko izkizuek guk ebaluak eta gero aurkitu egin zen esotako maitza. Hemen da, aurre aldatu egin da, Bueno, aldatu egin da, baina esango izue. Lehenengo zutabea hizkuntza gutxituarena da. Erdikoa hizkuntza nagusia eta azkena hizkuntza atzerriko hizkuntza, ingelesa. Berdean, euskal ikasleen emaitza dituzu eta gorriz frisia ikasleen emaitza. Ikusi dezakezuenez, hizkuntza gutxituan, euskara eta frisieraz, gure ikasleek pixka hobeto egin dute. 5 puntuko diferentzia dute. Erdiko zutabean, hizkuntza nagusian, frisia ikasleek hobeto egin dute. Baina, bueno, 5 puntutara ez da iristen diferentzi hori. Atzerriko hizkuntzan ere, frisiarrek pixka hobeto egin dute. Gaizki esan dizuet, hizkuntza nagusian diferentzia 2 puntutara ez da iristen. Atzerriko hizkuntzan diferentzia 5 puntutara ez da iristen, baina frisiarrek berriz ere hemengo ikasleek baino pixka hobeto egin dute. Baina, emaitza hauek ondo begiratuta nolakoak dira. Esan dizueten bezala, bost eremu hartu ginen zen kontuta.
hemen ikusten dezuena da, diferentzia esanguratsuak direla eremu hauetan. Adibidez, euskal ikasle hizkuntza gutxituan, edukian, antolakuntzan, hiztegian eta ortografian hobeto egin zutela. Diferentzia esanguratsua hor dago. Frisiarre hizkuntza nagusian, nederlanderaz, hobeto egin zutela hiztegian eta ortografian. Eta atzareko hizkuntzan frisiarrek hobeto egin zutela edukian, hiztegian eta gramatikan. Eduki batzu transferigarriak dira, hori badakigu. Beraz, eremu hauetan diferentzia esanguratsua da. Eta zergatik handaztagu emaitza hauek, ez? Osea, zer edaka eragina guk emaitza hauek jasotzerakoa? Ba, hizkuntza ereduak adibidez. Hemen, ikasle gehienak D ereduan matrikulatuta, o D ereduan ikasten dute. Ikastetxeko hizkuntza euskera da. Euskeraz materialu bali dugu. Baina, oza, ikasgai guztietarako, eta zogean, eta, bueno, ze kontatuko dizu emitzu, ez? Frisian berriz, ikastetxeko hizkuntza nederlandera da. Frisiera gutxi eta ikasgai bezala bakarrikan irakasten da. Materiala oso gutxi dute. Ba, lehen hizkuntzan estudioek eta bigarren hizkuntzan framework. Beste zerraioa dago, aur txikientzak ipuinak eta badaude, baina ez dago materiala. Eta bi material hauek hizkuntza ikasteko dira. Ez dira, ba, ingurune, ero gizarte, ero matematika ikasteko. Hizkuntzen bereizketak ere eragina du. Hemen esan bezala ikasgai bakoitza bere hizkuntza du. Euskera, euskera, gaztelera, gaztelera, ingelesa, ingelesez, da beste irakasgaiak euskera, gutxi batzuk ingelesez. Han berriz ikasgai guztiak nederlanderaz. Frisian, frisieraren bitartez irakaskuntza ikastetxean 120ak bakarrik eskaintzen du. Baina ikasgai hauek normalean lehen hizkuntzan izaten da, dira, plastika, musika, gimnasia. Frisiera nederlanderaz irakasten da, eta ingelesa nederlanderaz irakasten da frisiaren laguntzarekin. Hori ikasleak eta irakasleak frisiara baldin badira. Honek erronka asko sortzen ditu, bai gure irakasleentzat eta bai iangoentzat, eta oza, erronka daude hori bereizketa hori eta hizkuntzako ikastetxeko hizkuntza mantentzeko ordua. Gure bost urte hauetan beste ikerketa lan baten 56 irakasle, bueno, 52 irakasle eta 4 zuzendariero elkarrezketatu genituen. Eskerrak ematizu berriz ere, ni hemen adibidez 10 ikastetxetan izan nintzen. Eta hiru probintzietan, Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban. Orain erakutsiko dizutena da irakasleek eta esandako erronka. Osea, zer gertatzen da, ez? Ba, adibidez, hemen, bereizketa mantentzea ez da beti gauza erraza izaten. Irakasle batek esan zigunez bezala. Ingeles ez gelan, baina euskeraz pasilloetan. Karo, gu nahi dugu, irakasle bat, hizkuntza bat. Ikasgai bat, hizkuntza bat. Baina irakaslearentzat ez da erraza izaten beti hizkuntza hori mantentzea. Ikasgela errazago, baina ikasgelatik kanpo ez. Beste batek, naiz eta gaztelania asko irakasle izan, badakitenez, euskalduna naizela, gelatik kanpo euskeraz hitz egiten didate. Honek ere ezin du mantendu gaztelania hori. Frisian honekin ohitura falta dago. Hauek ez da ohituta, ez frisieraz irakastera, eta bueno. Ingelesez ikasgai osoa irakastea ez dut uste beharrezkoa denik, nederlandera oso garrantzitsua delako. Bestelako ikasgaiak irakasteko, ez? Hauek ohitura falta dake eta beraz ez dut ikusten garrantzia ere ez. Ikastetxeko hizkuntza nederlandera da. Frisieraz irakastea ez dut inoiz pentsatu, baina egia esan zaila izango litzateke niretzat. Frisian beste erronka bada, hori ikasgaiak irakasteko orduan ze hizkuntza erabili, material falta. Esan bezala, ez dago materiala frisieraz. Honek esan zigun bezala, historia nederlanderaz irakasten dugu ikas materiala hizkuntza horretan delako. Geografian ezin dugu frisieraz egin ikas materiala nederlanderaz dagoelako. Baina badira irakasle batzu, ba, bueno, problema horri, ba, konponbide batero topatzen duena. Nik historia frisieraz irakasten dut, nederlanderaz irakurtzen dugu, baina frisieraz komentatzen dugu.
Hau galesen egiten den translan gutien da. Inputa izkuntza baten, outputa beste baten. Jaso izkuntza baten, bota beste baten. Testu inguru soziolinguistikoa ere kontutan hartu behar da hizkuntza ikasterako momentuan, ez? Batzutan, testu inguru soziolinguistikoa kaltegarria izan daiteke, baina beste batzutan onuragarria ere, badirez, kasu honetan. Hemen euskara ikastetxean bakarrik erabiltzen dute, kanpoan egiten duten dena gaztelaniaz da, hori askotan badaki hori lagatzen da, orduan hor kalterako da, ez? Euskararen kalterako. Ezin dugu ikaselatik kanpo ikaslek euskaraz hitz egin dezaten lortu, berdina. Ingurune hau hain da euskalduna, gaztelania eta ingelesa arrotzak direla gure ikaslentzako. Hemen testu ingurua kaltegarria da gaztelania eta ingelesa dintzako. Eta gero honen dakago kasua, onuragarria denean kasuenetan euskararen zako, ez? Beste ikastetxe batzuekin alderatuz, euskararen egoera gure ikastetxean ona da. Frisian, testu ingurua ere bai, izkuntzak ikastetakoan izan daiteke, hori ba, onuragarria, kaltegarria. Hala ere, hauek, esan izuten bezala, asko frisira dute ama izkuntza bezala, baina ikastetxeko izkuntza nederlan dela da. Ezaten dute, nahiko nuke frisira erabili, baina gure gizarteak ez du hori nahi. Nahiz eta batzutan, frisia ez egiten den, ingurunean bizi, gizarteak orokorrian ez du nahi frisira erabiltzea ero. Gurasoak ez dute hori nahi. Polita izango lezateke frisira zirakaztea, baina zinezkoa da gure herrian. Gauzakoak eta. Gelazkanpo frisidez daude irakasle batzuk, da bueno, ala ere, nahiz eta ikastetxeko izkuntzan edorren dira izan, usten dienak ikaslei frisidez erabiltzen. Gelazkanpo frisidez egiten dut, ikaslei frisidez egiten badirate. Hola sortuetan frisidez egin dezakete erlaxatzeko momentua delako. Orduan, beste faktore eraginkor bat izkuntza ikastetakoan. Motibazioa. Motibazioa eta jarrera. Oso garrantzitsuak dira hizkuntzak ikasterakoa. Hemen adibidez irakaslek esan zidutena, ez? Marokoak jatorriko ikaslek euskaraz urtebetean ikasten dute beharragatik. Ama hizkuntza gaztelania dutene berriz ez dute euskararen beharrik komunikatzeko. Beraz, denbora luzeago behar dute euskara ikasteko, ez? Orduan, beharra motibazioa da. Hau, asko da erikusi dugu. Frisian ere berdina esaten dute, baina behar, egon, eh? Errazagoa egiten zaie ingelesa ikastea ordenagailuetako hizkuntza delako, oso modan dagoena. Modan dago, ikasi egin nahi dut, orduan errazago ikasiko dut. Hemen sartu izkizten zika dira olan batzuk, ozera, ez nahi zaiz aikatzen. Gurasoen jarrerarekin, gurasoak oso garrantzitsua dira. Askotan, ikasleen jarrera eta motivazioa gurasoen jarreraren ez dara izaten da, ez? Gurasoek hizkuntzekiko duten jarrerak ikaslearen gan eragin handia du. Gurasoek edozer gauza egingo lukete beraien seme-alabek ingelesa ikas dezan. Adibidez, akademietara bidali. Frisian ere, gurasoek garrantzi handia dute ikasleen frisiarekiko jarreran. Gurasoek ikastetxe hirueledunen aldekoak dira. Justu ezakezue, bai hemen da baiak, beti ingelesaren aldeko jarrera hobea edo topatzen degula kasu askotan, ez? Ingeles goiztiarra, noiz hasten dira ingelesa ikasten? Hau ere, bueno, ba, faktore eraginkor bat izan daiteke. Ikusi dugunez emaitzetan, gure emaitzetan, idazabenetan, diferentzia ez zain handia. Eta gero, ikerketa asko eginda daude, eta ondo aztatuta dago, bigarren hizkuntza bukaeran, bai hemengo eta bai hango ikasleek maila berdina dute. Hemen lehenago hasten dira, han baino. Baina maila berdina dute. Irakasleen iritzia, ez? Ondo dago, hemen lau urterekin hasten dira. Ondo dago, hemen lau urterekin hasten dira. Hango batek, ikasleek asko ikasiko lukete, hau bestialako haste, horrein dikam duz goiz, ez? Horrela izan beharko luke, pentsatzen du beste frisiar irakasle honek. Honek segurazki zerbait entzun dut, eta, bueno. Euskal Herriko, amingo batek esaten diguna, arazoa,
Arazoa ez da, ingeleseko maila beste hizkuntzetan baino baxuagoa da. Kanpoan laguntza jasotzen dute, akademietan. Orokorrean guk iritzi positiboa jaso ginen zen, baina baita ere kontrako batzuk. Ingeles goiztiarra gurasoentzat oso erakargarria da. Beraien seme-alabek hiru hizkuntza dakizkitela esaten dute, baina egia esan ez da horrela. Ikasle matrikulazioa igotzeko da, oso elitista da. Beste irakasle batek hau esan zigun, saldu egin behar da, eta ingelesak saldu egiten du. Euskarak ez du saltzen. Eta hau zuzendari batek esan dakoa da. Irakurri dudanez, eztabaidagarria da zenbaterainoko onura duen hirugarren hizkuntza bat sartzeak beste hizkuntzak ikasleek oraindik barneratu gabe dituztenean. Nahasgarria da, baina presio handia da. Gurasoek aurrak esponjak bezala direla uste dute, zenbat eta lehenago hasi hobe, dena ikasten dute, baina ez da horrela. Ikastetxek egiten duten marketinga besterik ez da. Balen urik esatezuna, ez? Ba, dana ikasten dute, entzunaz bakarrikan ikasiko dute, ez? Bueno, ba, guk ikusten duguna da, lehenago ere beranduago hasi, bigarren hizkuntza bukaeran maila berdintzua dakela. Hizkuntzak ikasteko orduan, kontutan hartu behar da ere bai, hizkuntzen arteko distantzia. Lehen esan beten bezala, frisiera, nederlandera eta ingelesa hizkuntza germanikoak dira. Hemen adibide batzuk, ez? Ba, bukenkaz, bukekaz, bukez, apalaz. Computer, computer, computer. Hau erraxa dira, baina, bueno, hizkuntza germanikoak dira. Hori kontutan hartuta, hor paperean dakazue, zer esan nahiko du esaldi honek? War van der Beek, van der Beek. Paperean duzue, hau, eta gero beste bi hitz, begiratu zuen paperea. Guretzako errazena da hau ulertzeko ingeles ez pentsatzea. Zer esan nahiko du word van de Beckek? Ba, azteko hitza, ez? The word of the week. La palabra de la semana. Eta, ui, atzera jone. Eta, o, zote da, o. Aurreko esaldi hau nederlandera zidatzita dago. Hau ebila fizieraz, emendikan entzundet erantzuna. Irudia erakusten badizuet, ez? Eta bestia, zan tazel, tazel alemanez, ez tezu hau ikusiko irudia. Hau da, arezko mai bat, ondarrezko mai bat, inia jolazteko, bi argazki hauek lehen eskuntzako, bueno, txikien geletan atzerata daude, ikastetxetan, orduin umientzako dia, eh? Baina, hemen ikusten dezue, frisieraz, eta hor ikusten dezue, nederlanderaz, eta frisieraz, oso bertentzua. Bueno, orduin eskuntzen, bueno, distantziare kontutan hartu behar da. Baita ere, kontutan hartu behar da, hizkuntzaren erabilera, urik ere aipatu dute, erabilera, esposizioa. Nik orain erakutsiko izuetena da, gure ikasleek duten atzerriko hizkuntzaren, oza, zenbatean erabiltzen duten atzerriko hizkuntza ikastetxetik kanpora. Ez? Ikastetxetik kanpora, zenbatean erabiltzen duten eta nolako da esposizio hori. Orduin, hasi aurretikan, ba, galdera botatzen izuetez, nork erabiliko du ingelesa gehiago ikastetxetik kanpo? Euskaldunek edo frisiarrek, zergatik? Nolako izango da erabilera esposizioa hemen eta frisian? Aurreko egiteko frisiarra gehiago, ez? Bueno, erakutsiko izkizueten datuak orain, erakutsiko izkizueten datuak orain, beste ikerketa baten jasotakoa dira. Guk eskatu genien, bigarren hezkuntzako ikasleei, bi geratxe irutalaukoei, eskatu genien, asterekez idazteko eguneroko bat, diario bat. Apuntatzeko egunero, noiz erabiltze zuten ingelesa, nola, zenbat denpora, zeinekin. Noiz erabiltze zuten, edo noiz zuten esposizio hori ingelesera. Guk laguntzeko eman genien, ba. Entzun, irakurri, idatzi, itzegin, eman genizkien kasu batzu. Eta horrein lakutzeko izkizuet, hor esan zigutena. Zenbat bider? Nik hau egin dugu, batez beste, atera astean zenbat bider
takien esposizio hori edo ingelesara ditzen dute. Hau da esantzen dutena. Euskal ikasleek astean 6,3 bider entzuten dutela ingelesa. Frisian berriz, ba, doblea, ez, bikoitza ba, ia amabi bider. Itzegin, euskal ikasleek esan ziguten, astean 2,4 bider itzegiten dutela ingelesez, ikastetxetik kanpo jasin, ez ikusera pegi bat izan zela, Eta frisian berriz, ia behin, baina ez dira behin oktara egizten. Irakurri euskal ikasleek astean 3 bider irakurtzen dutela ingelesez. Hau dena ondo azalduko izuet, Eta frisian berriz 2,2 bider. Idatzi gurea, bitan eta fesiarrek behin. Baina hau, ondo begiratuta, guk eman genizkien kasua kontutan hartuta, hau da dataguna, entzun, nola entzuten dute gure ikasle eta hango ikasle? Joma, iaroina. Nola entzuten dute, guk eman genizkien kasua hori, musikan bitartez, telebista eta internet. Hemen badak jasi zeratera ikusten, beti ikusten deguna, ez? Telebista. Gure ikasleek esaten dute, bueno, aztian behin, oza, batera dezkera egizten, eta frizia horrek berriz, aztian 4,5 bider. Baina, bai hemen da, bai frizian, ingelesa gehien entzuten dutena, da musikaren bitartez. Musikaren bitartez, eh? Ia paretzu, eta internet ez pixka, eta gutzik duzuet, zer esan ziguten. Musika esan ziguten, irratian entzuten dutela, ordena gaietan, mugik horrean, eta gainera bi orduz, goiz osoan, oza, denpora askoan entzuten dutela. Hauek hemen da han, eh? Telebista, frizien zantzi duten, filmak, serieak, bestelako programak, bi ordu eta erdiko filmak, CSI ordu betez, eta bioskop. Bioskop, sinema da. Karo, guk ez dakago sinema ere ingelesez, hauek badate aukera hori. Eta gure ikasek esan ziguten, Coca-Colaren iragarkia, dukuta gauki, hau, eta mazegundu, gutxi gora gara izango dala, gero, Timon, Parental Control, MTV Link, hau guk egin gendu norain dela bi urte. Beraz, hemen azaltzen dian programa hauek momentu hartan MTV zeuden, gaur egun MTV ez du ikusten. Hemen esan barretena da, gure ikasek aipatzen zituen programa hauek daudela, bikoiztuta voice over sistemara bidez, hau da, guk entzuten dugu eta orain beste kate batutan ere entzuten da. Gaztelania entzuten duzu eta atzean ingeles entzuten da. Ordu, esposizio hori ez da indarbia. Konparatu ze fiziarrekin da, eta bueno, denporari kontutan hartu, eh? Naiz eta esan ikusten dutela, gira bat gira. Internetez esan ziguten YouTube-en ikusten zituela bideo motz batzuk eta olako gauza. Itzegin, bakizue, gure ikasleek esan zuten, ba, nek itzegin dutela ingeles ez. Guk egin mangin aukera hauek, aurrez aurre, telefonoz, internetez, akademian. Ikusten dezue, oso gutxi, eh? Danian oso gutxi. Aurrez aurre, hemen esan zidun batekola. Ingaraterako lagun batekin kalean, eta akademiako irakaslearekin. Naiz eta guk, aparte eman, beste aukera bat akademia, batzuek, bestetan dezatu zuten. Akademiako irakaslearekin. Frisian, ba, lagun batekin irminutuz, telefonoz, ba, Ameriketako lagun batekin, ula lagunen bat izango da, ez dakigu. Internetez, ba, Skype erberetako lagunarekin, eta Skype Finlandiako lagunarekin. Baina gutxitze egiten dut orokorrean, eh? Irakurri, Euskarri Digitalak, ba, hemen 1,6 bider, eta frisien 1,5 bider bat dintzu. Eta geho paperean, gutxi, eta posterrak, kartelak, ikusten dituen gauza. Hori gaizki idatzita dago. Euskarri Digitala, ez euskara. Euskarri Digitala, SMS-a, txatak, e-maila, Facebook, 20 Hives. Hives da herberetako 20, bale? Haiek Hives dake. Eta webgunea. Esan bezala guk hau egin gendu, orain dela pare bat urte. Orduan WhatsAppa etzea orain di. Bezala hemen egon gozan WhatsAppetik ere bai. Baina duk ez dakago datu hori. Paperean, babila, aldizkariak eta liburuak. Akademiako liburua. Eta frisian esku liburu bat. Posterrak, kartelak, ba, kalean kamiseta, kola letrak inkutu lanak, McDonaldseko posterra, idatzi, ba, hori ba, testu digitalak eta eskuz idatzitakoa. Ikus dezakezu berriro, testu digitalak, ba, gehiago erabiltzen dituela, ez? Hemen bat kumagoz bidear eta frisian behin, aztean behin. Eta eskuz idatzitakoa gutxi. Testu digitalak, ba, berriz ere, txatak eta 20. Frisian, Hives eta Imaia. Eskuz idatzitakoa, ba, hemen ingeleseko akademian, eta etxeko lanak eta akademiako ariketak.
eta prezian gutun bat ingelesa ez. Hau ikasgelako bakarrik esan zuen, beraz datua ez da agiri, bataz bestekoa egiterakoa. Baina, bueno, ez dut apenas irakurtzen da, idazte, baina hori, zuen badak izu dugu. Hemen jabezki zuen argazki batzuk ez dezu egon ikusiko, argia bati, baina bueno, ikusteko, ba, lagu esate geniena ez, ba, nola gaude, nolako da esposizio hori, askotan ba olako parten egiteazte ez, hau ekofiziakoa dira dana ez. Goiko bilak universitate batean ateratakoak eta behian kalean da kasetxe batean. Beraz, erabilera ikastetxetik kanpo oso, oso txikia, gutxi erabiltzen dute, bai gure ikaslek eta bai fisiako ikaslek. Ze kontutan hartu behar da, irakurri eta idatzi izaten dugunean digitalki, ez dala mezu luze bat, karta luze bat, liburu bat, ipui bat, novela bat. Ke ba, digitalki idatzi eta irakurri egiten dutena da, itzuetuak, okei, okay, right, bye bye, olakoak, eta gero eta gero erabiltzen dituela uste dut, baina olako itzak erabiltzen dituela. Orduan, irakurri, irakurri, oza, nolakoa da esposizio hori, erabilera hori. Gogatzen naiz batik esatezula, Championseko partidu bat ikusten naizela futbola, eta han azaldu zala, ez dakitzea nintzio, eta hitz bat, eta olako, olako irakurketak esatezitzen dute. Bai egia da, fisiarrek entzuteko aukera gehiago dutela, baina telebistan batik. Ikusi dezuenez, musika berdintzu gure ikasleen berdintzu entzuten dute, baina telebista bai, telebista gainera ez da aukera dutela telebista, oza, bai, baina gainera da hori, pelikula luzeak, serieak, baina gauza bat esan barretena da, Frisian, Holandan, ume txikik ez dutela ingelesez ikusten programak, eh? Ez dakit irakurtzen, eta subtitulak eta goten dianez, ez diazten subtitulatzen, ja programaz, bastak eta hamar urtetik gorako entzako dian arte. Ume txiki-txiki, Nederlandera zetuz daikue Disneyko marrazki dizenak eta, eh? Euskal ikasleek esposizio gelina musika eta akademiaren bitartez dute. Guri beti, ez dakit, grazia egiten digu, esate jogula, ikastetxetik kanpo, akademikoki, akademikoa ez dena, eta akademia ez da akademikoa. Akademia da, eskolaz kanpo egiten dugu, ba, ez da kurrikular bat, ez dakit, oza, lagunek inkuten nahi, da, beti grazia egiten digu datu horrek, porque, zate, izan da gartina, ba, beraien zat ez da gartina, beraien zat da, ba, ez dakit, ba, teniseko ikastaro bat jokia duzu, ez dakit. Frisian ikaslek ez dira akademikara joaten. Ez dira joaten, zergatik, ez dago lako akademirik, ez du existitzen, ez diakuten inglesa ikastera akademikara, ikastetxetan ikasten dute, eta hau jarri dizuet, ba, eskiala da. Guk esaten dugu, ah, Inglaterra da nifa udarak inglesa ikastera, eta inglesa praktikatzera. Hauek ez, hau egiten dituen bidaia, izango dira, bidai familiarrak, ero bidai kulturala. Hauek ez dira juten izkuntza ikastera, izkuntza praktikatzera. Eta ez dute ere, ba, udaleku, ingelesezko udalekua. Guk akademia, udalekua, gozatu. Eskuntza, ala, resordu da. Ba, bueno, ja, hemen erakutsi dizuet, hori, emaitzako jenak. Guain, pixkat, usteko bezala nahi ez, erakutsi dizuet, irakasleen dut elkarrezketatutako irakasleen gogoeta batzu. Bai, guk aldeku genien, a ber, zuen ustetan, zein izango litzateke, hezkuntza eleaniztun arrakastatzua, egokia. Zer izango litzateke, oza, zer ekuntzunatuko luke, azude, bueno, zure urtetan. Eta hau da zantzi dutena. Testu inguru soziolinguistikoa kontutan hartuta. Tokia egokitu. Euskera bakarrik hitz egiten den tokian gaztelania behar dute. Ezin izan, ezin da izan eredu bat guztientzat. Bertara egokitu behar da. Eta hau behin da berriro gogo izan ere entzun dut. Ingurua kontuan izan behar da, proiektu elean iztun bat ezartzerakoan. Be eredua ondo zegoen orain dela urte batzuk, baina orain tokia gokitu behar da. Toki batzuetan, gaztelania gehiago behar dute eta beste toki batzuetan baina. Beharrezkoa litzateke kontuan izatea hizkuntzen indarra edo hizkuntzen tokia gizartea. Eta horrela ikastetxean hizkuntza ahulenei garrantzia ema. Irakasleen formakuntza. Hau ere beharrezkoa, ba,
ba hori ba proiektu elan izan da ba egokia izateko irakasleak ondo prestatu behar dira formakuntzak etengabe izan behar du hasierako prestakuntza ondo ona zen baina gehiago behar dugu gauzak aldatzen doaz gaur egun hau zuzendari batek esan dut da gaur egun ingelesa da garrantzitsuena irakasleentzat irakasleek esan ziguten ikastetxeak prest ateratzeko eskatu dit, bat egitean ingurune ingelesez irakasteko. Ingelesa ikasten ari naiz, badazpada. Da, ez dakigu zer gertatuko den, baina agian etorkizunean ingelesa irakitzi beharko du. Baina nik informatika dagoaz. Zabale, ingelesa ikasi, kun zure lanetik gertatzen zinean ingelesa ikastea, baina ez da ingelesa ikasi da, karrik prestakuntza behar da, ingelesa nola erakutzi, balen emurtu bat izuan, ez, egunero galdetu behar dugu, ean no, segura alde egiten duen. Zagite, ez da bakarrikan, first atera eta jazta, ingelesiko irakasle bihurtzen zara. Ikasleen beharretara egokituta egon behar du. Hamabost urteko ikasle bat, elean izkin izateko ikastetxe bakoitzak bere erabakiak hartu beharko lituzke. Adibidez, gu gaztelani irakasten dena guazten gara. Ikasle guztiak ez dira berdinak eta batzuentzat arazo izan daiteke hiru hizkuntza batera ikastea. Eta gurasoen implikazioa berriz ere, oso garrantzitsua. Gurasoek ez badute sinisten egiten ari garena, ikasleek ez dute nahiko ikastea. Ikasle eta gurasoen implikaziorik ez badugu, ez dugu eleaniztasuna lortuko. Hizkuntzen bereizketa, hemen egiten da baina frisian ez da egiten esan duten bezala, eta gira frisiarrok zer, pentsatzen duten. Arrakastatzu izateko hizkuntza bakarka irakatzi behar dira. Frisiera, nederlandera eta ingelesa bakarka irakatziz. Beti pentsatzen dugu beste egiten ari dena onena da. Hauek ez dute egiten bereizketa hori, oza, separazio hori, eta pentsatzen dute ona da. Ez nahi zai ezaten txarra da mitan, eh? Ez dute egiten hori pentsatzen dute hori onena da. Irakasleen arteko koordinazioa. Hau ere oso garrantzitsua proiektu eleaniztun batek funtzionatzeko. Nik euskara, beti hau da gertatzen dana, nik euskara eta gaztelania irakasten ditu dala, ditu dalako balakitzer irakatzi dudan batean edo bestean. Beraz, loturak egiten ditut, baina ingeleseko irakaslearekin ez du horretaz hitz egiten, beste proiektu bat delako. Hau askotan egiten dut, ikastetxeetan, eske, bera beste gauzak egiten du. Irakasleen arteko koordinazioekin jarraituz. Nik euske, ez gara ditzen ingeleseko irakaslearekin zer egiten ari garen esateko edo klaseak antolatzeko. Hori, bai, ebaluazioa tokatzen denean, eskazak egiten izan dituten, elkarrezketak lehen hezkuntzako irakasleekin egin duena, hori zen izan dituten. Hordu, ebaluazioa tokatzen denean, bai, damat elkartzen gara eta hori, baina gero zer egiten ari garen esateko. Hizkuntzen trataera bateratuarekin lan egin nahi dugu eta hemendik aurrera hizkuntza irakasle guztiok elkartuko gara dutirak izateko, bai, badago intentzioa. Eta, honekin agertik hartzeten, hau da irakasle bateko lan, galkuri galdera egintzigo, hausia. Nola da posible beste herrialde batzuetan ingelesean hain maila ona lortzea eta guk ez? Zorra zango zen dut irakasle honek. Nik hau esango nioke. Benetan ez gara ari ingelesan maia hona lortzen? Ari gara. Osa, ikusi duzuen bezala, osa maia, bai euskera eta bai gaztelaren pixkat berugo, bai ez da berdina, baina maia hona kai gara lortzen. Eta beste herri aldetan, bezalako maia kai gara lortzen. Baina, kari, hizkuntza bat ikasterakoan esan dizuet lehen, laburtu maten dizuet. Kontutan horti behar da, testu inguru soziolinguztikoa. Hemen adibidez, hizkuntza, hemen da honan, hizkuntza gutxiko eta atzerreko hizkuntza ikastetxean bakarrik erabiltzen dira, ikastetxeko hizkuntza dira, ikastetxetik kanpora, nahiz eta nik esan, bitan erabiltzen dutela, irakurri dutela eta esan dizuet, ze irakurteta klase da. Osa ez, eta guk ez dugu erabiltzen. Eta hizkuntza gutxitua toki askotan ez erabiltzen ikastetxetik kanpora, pasilloetan ere zaila izaten da mantentzea. Jarrera eta motivazioa ere garrantzitsua dira hizkuntza bat ikastetakoan. Hizkuntzen arteko distantzia ere kontutan eduki behar da, claro. Euskera eta ingelesa non daude. Gurasoen implikazioa eta motivazioarekin dagoen dagoa.
eta irakasleen formakuntza. Irakasleen formakuntza, balakit ikastaro asko fakultez aztela, eskatzen dutela, eta gauz egin, irakasleen formakuntza kalitatezkoa, lan iztasuna lako nahi degula, barri dira. Eta nik esango nikena da, eta gurik ere esan dut, jendeak esaten du, hizkuntza da ikasteko erabili egin behar da. Eta erabili, beldurrik gabe. Nik anekin azaldu nahi dena da. Zer nabi da nik entzunoten dut duten, ez que Holandan jendeanak oso ondo egiten duen berez, ez? Ez da egia. Holandan jendeak erabili egiten duen berez, ha? Notzi gabe. Benetan, notzi gabe, ni ingelesiko irakaslea naiz, eta ingelesiko irakasle gerano, karo, gu gramatika, filologia, inglesia, matxakatu genuen pila bat. Azte gara itzaiten, berdin dut ze herrialdeko jendeke. Eta badago jendea, eta esaten duzu, ahi ba, berra no espainan du itzaiten. Itzaiten egiten du, baina akatzak egiten ditu, baina itzaiten egiten du, hemen bengurra dugu, zer gertatzen da, duk hemen diploma eta titulo kultura egula. Ziurtagiririk ez badezu, ez dakazu. Euskera, egaztatazu? Ez dakizu, hainbesten ezakotu, beti egaztatu, egaztatu, egaztatu. Festa, advanced, proficiency. Ez dakat titulorik, ez dakat diplomarik. Horren ematen du, ez dakitela ingelesa, beste izkuntzaren bat. Nik esango izue, Holanda, Herberetan, Frisian, esan bezala, akademirik ez dago. Titulorik ez dute ateratzen, ez galdetik inorreri, ia festa batan, ere proficiency datan, ez dute ateratzen. Ateratzen duten diploma bakarra, como anekdota, zango izuet, igeriketakua da. Gazte, eta nik ez dakit dan, hau, itxasuari jandako terrenua dazkelako lurrak, baina urne gehien, oza, urneak eta helduak, guten dira igeriketako ikastarota. Eta maiaz pasatzen dian bakoitzia, ematen dira diplomatxonak. Eta gainera ez da gero kompetitzeko eta ondo ikasi geri, ez, brata, oza, kupa behitzen du. Baina, bueno, titulo eta diplomen kultura dugu. Zenbat dira, kontzun orte dutu, eta seguramente zuek ere bai, bai konferentzitan, bai ez dakit telebizan edintzen izan dut. Ematen dira zoak hau titularik, beti lotza ematen dira, eta zenbat dira jende azte ortean itzeiten, sorry, my English is not. Zenbat dira, beti, bartan maskatu eta bezagutzi, haizti, my English is not good, I don't know English, beti, I don't know English, eta gero buruak indan hau batzen dut. Kerken bat dugu lotza hori, hau txera behiratzen nahi dut, bale? Bueno, ba, horretxekin nahi dut bukatu. Ezkerrek asko, hankugo, osatu dituten bi webgune horiek, lehenengoa gure ikerketa taldekoa da, multilingualeducation.eu, lasai ez hasiko pilatzen, porque gure aldan egiz egitea gongo da blogean. Eta digarren azartu dizuet, Mercato Research. Hemen zartzen da zerate, aukera izango dizuet, guk idatzitako txostenak jeitxi, pedezio, nireiten. Merkatu rentzatzen da zerate eta bihatzen badezue proiektos, ingelesez, proiektos, eta gio, EUS, FRI, hartzen guana, hori da, Euskari, Frisia, txostenak agertzen dira, publikaziones, publications. Eta hor daude guk idatzetako, baiterketa hauen guruan idatzetako txostenak. Eta honekin da bukatzen dut, eta gipen jorazan dut dut, eskerrak asko berrezen.